Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Egin dezagun otoituz, hoi jainko, zu bakarrik eman dezakezu bizia heriotzaren ondoren. Aska ezazu Maria Josefa gure semidea pekatu guztietatik. Kristoren piztueran sinetsi duen ezkero, piztuera egunean zurekin elkargarria zorion zuzenuan. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko karrega bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Daniel profetaren liburutik. Egun haietan, ni Daniel atsekalekurik nengoen, eta honela mintzatu zitzaidan jauna. Garai hartan, aingeruen buruzagia eta zure herriaren zaindaria den Mikael agertuko da. Larrialdi garbia izango da. Herriak izaten hasi zirenetik berdinik gabea, baina aldi hartan salbatuko da zure herria. Biziaren munduan bere izena idatzia duten guztiak, alegia. Iratzarri egingo da inogietan lo dauen asko. Batzuk betiko bizirako, beste batzuk betiko lotxarako. Jakintzue, hortziaren iztinaz distiratuko dute, eta besteei bide zuzenean iritzen irakatsi dietenek, izarrik bezala beti erean. Jaunak izana. Jesucristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, jendetza ikusirik, Jesus mendira igo zen. Eseri eta ikasleak inguratu zitzaizkion. Orduan, honela hasi zitzaien irakasten. Zorionekoak gogoz behartsu direnak, beren amanduke jainkoaren erreinua.
zorionekoak atsekabetuak, beraiek baititu jainkoak kontsolatuko. Zorionekoak apalak, berek izango baitute agindutako lurra ondare. Zorionekoak zuzentasunaren bose eta egarri direnak, beraiek baititu jangoikoak aseko. Zorionekoak errukitsuak, beraiek baititu jainkoak erruki izango. Zorionekoak bihozgarri direnak, berek ikusiko baitute jangoikoa. Zorionekoak bakegileak, jainkoaren seme-alaba izango baitira. Zorionekoak zuzentasunagatik erasoa jasaten dutenak, berena baitute jainkoaren erreinua. Zorionekoak zuen nigatik madarikatuko zaituztenean, erasoka eta gezurrez gaizki esaka erabiliko zaituztenean, poztu zaitezte eta alaitu, handia izango baita zuen saria zeruetan, jaunak esanak. Liburu santuetan, Bibliako liburuetan, konparazio asko agertzen zaizkigu, gure bizitzako errealitateak nola baitere ulertzeko. Eta heriotza askotan konparatzen da liburu santuetan loarekin. Hau da, egunaren kabuan pertsona neke eginda dagoelarik lota joaten den bezala, gure bizitzak baita ere hala du bukaera batzutan denago, bestetan berandu dago, baina bukatzen da gure bizitza. Baina aldi berean, loaren ondoren, biharamunean jeikitzen geran bezala, baita ere gure fedeak sinisten du Jesusek ala erakutsi digulako, gu ere piztuko gerala. Horregatik konparatzen da, heriotza loarekin, deskantsuarekin, bizitza honetako lanak, bizitza honetako goraberak bukatu eta jangoikoarengan atseden hartzea bezala izango litzateke heriotza, baina gero esateko modu biharamunean esnatzen geran bezala, gero azken eguneko piztuera ura esperatzeko. Horregatik ere, zementerio hitza, griegoz, koimeterion, dormitorioa esaten du, hau lo egiteko tokia, gure fedeak ala sinisten baitu, hidakoen gorpuak han daudela, piztueraren esperoan. Aldi berean, beste errealitate bat ere askotan agertzen zaiguna, liburu santuetan, eta batez ere Jesusek oso garbi utzi nahi izan ziguna, da jangoikoak maite gaituela. Eta jangoikoak gu zoriontsu izatea nahi duela. Horregatik entzun dugu gaurko evangelioan, exegeta bidenen ustez, Jesusen diskurtsorik, hitzaldirik importanteena, zoriontasunena. Jesusek bertan erakusten dugu zoriontsu izateko bide bat. Hain zuzen ere, bake egileak izanez, bihotz garbiak, errukitsuak, zuzentasuna bilatuz, horiek denak izango lirateke zoriontsu izateko bideak. Jesusek garrantzi ikaragarria ematen baitio zoriontasunari. Guri erakutsi nahi izan dugu jangoikoak maite gaituela eta gu zoriontsu izatea nahi duela. Badakigu, aldi berean, mundu honetan erabateko zoriontasuna ezinezkoa dela, beti egoten baitira zoriontasuna nola baitere oztopatzen duten faktoreak. Baina Jesusek ere erakutsi dugu jangoiko ona esperoan dela heriotzaren ondoren. Eta gainera jangoiko onori errukitsua eta maitakorra dela. Guk aita bezala ikusi behar dugu, guk hartzaion bezala ikusi behar dugu, guk adiskide bezala ikusi behar dugu, ala erakutsi ditulako Jesusek. Horregatik nahi du heriotzako momentuan, nahiz eta separazioa beti
saiatzen dela ere bihotza, nahi du Jesusek ez dezagula aztu errealitate hori. Jainkoak maite gaituela, gure hildakoak berarekin daudela, gure hildakoak ez dugu direla, eta jainkoaren borondatea dela gure hildakoei erabateko zoriontasuna ematea. Gaurkoan, Maria Josefa desferitzen ari gara. Jainkoari bere harimaren aldea erregituz, bere etxekoei lagunduz, eskerrak emanez ere jainkoari eta berari bere bizitzarengatik. Ekainean desferitzen ari gara Jesusen bihotzaren hilean, txikitatik bere devozioa ikasi zuen Maria Josefak, eta bazetik Jesusek bere maitasun hori erakusten digula bere bihotza seinalatuz. Nola maite gaituen uler dezagun. Eskatzen dugu jainkoari eman dezaiola bere bizitzako lan guztien saria, eman dezaiola Maria Josefa gure semedeari betiereko atsedena eta bere betiereko zoriontasuna, eta berak handik goiko zerutik gure alde egiten segi bezala.
Senideok egin dezakegu guztiok batean eliza osaren opariak handoiko eskaintzerakoan. Haingo horrez baita gizona alabatzeko. Agertzen gezauta Maria Josefan zure zerbitzuaren alde eta egizu bero bezat eskaintzen dizugun pakeotan gure bidez, pekatu gutxunik edo margarkeria zegindako utzi genitu bazaio, garbi eta marka bakioa Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bera guztien aldeina, gu guztiok bezirako inez gaitazen. Gehiago orainik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean gorestu ez gaitugu, mozrez beterik kantatzen dugula. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren guri. Santu izkizu bada, hogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzeko egiten. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz buruz eta zikoala, hogi hartu eta eskerrak ezatik zuen eta bere ikasleei eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztiok dukatik. Hau ere gorputza da, zuen zaren dela. Afaldo berdin karizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok dukatik. Hau ere okularen karizata, itun berri eta betikoaren odola, zuen zaren askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu ere hau nire dira.
Gogoan izan kaluna, mundu guztian zabaldu dira zure izan. Ere mazumen kasun osora, Frantzisko gure bida santuarekin, gure hartzailekin, eta bizizan guztiekin batean. Gogoan izan kaluna, bizteko itxaropenean joan dire gure zerudiak, Maria Josefa, gaur erako duzien. Arretzatu zeure horren ere, argi. Errukizak ezin guarren guztio betiko bizitza egin bezala. Hangoiko alera mamadieko aproak. Haren zena Jose Santua. Apostolu Santua. Salmirekin. Eta gizarte guztietan zure edizite izan diren Santua. Haiekin batean konerzea izan du. Jesucristo zure zeniaren bitartez. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesucristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain daudela. Jesucristo gure jauna zure sama apostolue, bakea guztien dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure bekatuei, eta zure gogoa dupezera, eman jozu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizita izera, gizaki eta gizalduketan. Amen. Jaunaren bakea, beti zurekin. Eta zure espirituaren. Baina zure bakea. Jangoikoaren ditotxa, Zukentzen dut gobernak. Elkin honak. Jangoaren ditotxa. Zukentzen dut gobernak. Elkin honak. Jangoaren ditotxa. Zukentzen dut gobernak. Hemen bakea. Hona hemen jangoikoaren ditotxa munduko pekatuak kentzen duena zoriotsua jaunaren mailagindua. Jaunari nahiziak beretxeak jartzen.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honean ezaten guztioi familiari, unesamiaretan, laguntzeran, Maria Josefa gure senideari azken agurra egitera eta jagoikoari haren erregutzera. Ohitura den bezala datorren igandean ere 11 ezetan bereziki gogoan izango dugu Maria Josefa. Eta orain, osatua bera biki horretik, azken erresoluzioa errezatu dugu. eskatzen ditugu jauna, Maria Josefa gure senidearen alde, Kristoren Pasko misterioan garrantzurik, iritsi bezala piztuera egunean zuekin betea, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, erika zaintzapela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuan, zoazte jaunaren bakean.